bai, espero nuen, baina hobeto egiten da, gogorra izan da bai. Irten gara taldeka irteten ginen, irunaka, eta baina itxoin gara guztiok elkartu arte, eta irten gara sei pertsonen talde baten, eta ja hasieratik gurra emoten, eta bueno, gero ja mendik ipasa gara nahiko estu, eta gero goian ja erditik aurrera ja bakoitzak bere ritmoa jarri dau, eta lortu izan dute bakarrik gelditzea, eta aldudan guztia eman da, ba, llegatu nahi lehena gai urrera. Niretzako igual gogorrena izan da hau, ze justu taldean geunden, eta jarri dugun erritmoa nahiko gogorra izan da, eta gero ja hortik gora bakoitzak bere posizioa hartu dau, eta bereak eman dau, bakoitzak bereak. Bai, izan da lehenengo aldia hemen egona zena, eta nahiko antolakuntza oso ondo, eta giroa egondan giroa ba hori eguraldiak lagundu izan du, eta egondan giroa oso polita.